ja LCR eta sexta zen, eta sexta LCR-ekin juntatu zen, gero hortik abandonatuzioan siglak eta LKI izendatu ginoen, baina nik begira horre borroka bat. Nik ez dut nien LKI barik elki izan behar gendule, Euskadiko Liga Komunistea dut. Baina gure los doctores de la organización dijeron que no, que eso era concesión al nacionalismo. Como eran las cosas. Baina, bueno, horrela izan zen. Horra apurbet sentimentu abertzarea galdu ginen, eta esan galdu behar. Baina, organizazioako sentimentu hori gutxiz itxi zuen, da la importancia del movimiento obrero internacional, da zera, eta baina, el movimiento obrero lucha localmente. Y eso, bueno, argalak esatez nuen horretan egiten zaukan, errezioa zaukan. Gero hortik hasita, horrek ginen, borroka orden comisiones obreras zegoen como lo más activo. Ya hasita zegoen orduan, ya, 76 hasita zegoen comisiones obreras, diferentziatzen como comisiones obreras abertzales, COA. COA zan tendentzi bat, bestia zan izquierda sindikal, LKIk mugitzen zuen jentie, gero beste aldetik FECO, zan NKak mugitzen zuena, eta gero KONE, PCek mugitzen zuen. Hor, bueno, askotan borroka partidista zentzun bakoa, baina horrela izetu esan. Eta, bueno, baina borroka, zegoen, eurrantza zuen.